Noiztik datorren artista baina alda jotzen den baita gukere. Tararararara, po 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 po. Hey! Bueno, lagunok benago bueltan azkenean, nago buelta hemen. Oiga, kaskoak. Ai, botatzen ditu dara. Ai, ez ditut jarri eta horreka, me cago en la mar serena. Me cachis en la porreta. Ahora bai dagoela dignísima la muerte. O sea, super. En fin. Bueno, hemen dagoela bueltan Parisetik tardatu dute gehiegi, bi egun. Etorri nintzen lehertuta, gero urrengo egunean dantza ekitaldia esan nuen, barkatuko idazue. Bueno, besterik ez. Hemendik erakutsiko dizuet, ikusi duzuela, nire Paris Frantziako estandartea, han hartuta, Parisen. Lauko erarkelitxo batzuk egiteko. Ai, zeia ze guapa zaude. Vale, ya está. Utsiko diata erarkeliak egitari. Eta hau da nire bigarren bideobloga. Saiatuko naiz lehenengokoa baino pitin bat hobeagoa izatea. Saiatu bakarrik, ez pentsa hemen kristonekoa naizela. Eta, bueno, pizkate kontatzeko, bueno, esperientzia Parisen, ez da nire lehenengo esperientzia Parisen, baina, bueno, benetan ondo pasatu nuela, divertigarria izan zen, oso divertigarria zuen, no? Je me frotte les mains en pensant à tout ça. Honek esaten dute, arazotxo batzuk izan zutela frantziarrekin, holan karteristak eta holakoekin, nik benetan, kriston farrak egin dituela, lagunekin, frantzesekin ere, egia esateko, nire frantzesa praktikatzeko primeran etorri zitzen, eta ondo pasatu nuen, ulertu ginen, nire bezua bidali, ark ulertu, nik ulertu, beraz, primeran, eta no, esterik ez, asiak naiz, leheniko june egon ginen ikusten Louvre, Notre Dame ez. Louvre, Tour Eiffel eta l'Arc de Triomphe primeran. Neko, nik ikusita ditu, Parisa noan hirugarren aldia da, baina bai, polita esan zen. Gero urrengo egunan egon ginen bigarrenean, ez dut goratzen den egon ginen, ez dut ez da goratzen bez, goratzen dut ikusi genuela Museo d'Orsay, egon ginera Pompidou, egon ginen ikusi genuela kanpotik Moulin Rouge, Montmartre, Notre Dame, bueno, pizkate. J'ai vu ton mouchoir blanc hissé derrière ton chagrin retranché. Betiko ikusi genuela ez, egon kartu genuen gero egun baten Lebato zenagatik ikusteko, benetan esperientzia polita, oso polita gau ez Paris ikustea benetan. Polita, ai, ilea betaurrekoak, ai. Hori, batuarena benetan esperientzia polita, oso atsegina, nire asko gustatu zitzaidan. Hortik badago bat, barkatu azkenan ez nintzen zurekin geratu, denbora oso justo, berandu, momentu oro, barkatuko didazu urrengo baten izango da, esperut pertsonalki aurpegi ezagutzeko oportunitate izatea, baina, bueno, dago nada, ezin dut gehiago egin, gauero heltzen ari ginen berandu eta abar, beraz, geratzea bizkan zaila zen, azkenean berandu helduko ginelako, eta bar. Gainera taldetan joaten baginen, bueno, zurekin joateko bakarrik zuten nahi, en fin, hainbat historia eta kontu. Vale, ya está. Inspira tú, expira tú, lasaitasunez. Vale. Primeran gauetan gure pokerreko timba ilegala, benetan ilegala, eta primerakoa,
hiru neskekin aldi berean jolasten, osea... Oh! Zanda pasatu nuen, geroan ere, pues, hainbat gauza erosin dituen, ba, familiarentzako, lagunentzako, niretzako, Kali, ez dakite, ebitxen, hor, reflejoa, hor, Kali, le bordel magnifique, esango dizu, eta da ere, hor, esker reflejoa, justo, hor ikusten da oto, eta Kali da horkoa. Nik, ja, birritan entzut, eta benetan, lolea solasteko ondo datorkit, gainera asko gustatzen zai Kali, benetan abeslari oso ona dela, eta apena bat da, fama gehiago merezi du, dekona baino eskoz gehiago. Gara, bueno, ikusi duzuen Frantziako bandera, pizkatolako olgerkeliak egiteko, eta gero frantzeseko horareko egunean, pelota egiteko. Eta, bueno, gero ere ekarri nuen, hau frogatuta neukan, baina ekarri nuen hemendik, ekarri dut botiatxo bat etxan izateko Coca-Cola Cherry. Coca-Cola Cherry. Couvert de givre, elle s'était cachée sous un livre et la lune. Coca-Cola Cherry. Gozoa dago, suposatzen da deko dela hori zereza zaporea, asko gustoko dute, benetan. Eldu ginenean Frantziara eta lehenengo zerbitzu gunean gelditu ginenean, hau izan zen erosin nuen lehenengo gauza. Coca-Cola Cherry. Gero ere, adibidez, Hard Rocketik pasatu ginen lagun bat dela eta adibidez, bueno, txanotxo hau, behitu ze polita. Betik, benetan nik polita hortik jartzen du hau Paris, hor. Polita, oso gustoko. Ai, ezin dut, kaskoekin ezin dut. Eta bueno, esperientzia polita, erditik joango naiz argazkiak sartzen, hor tartekatzen, zuek ikusteko. Beraz, argazkiako jartzen dudan bitarten igual moztuko naiz, nik nire hautza, hor musikatxo egoko dut, gero jetxiko dut, eta jarraituko dititxe egiten, eta tikitin, takatan, Mon dieu! En fin, txorrakeriak. Eta hori esperientzia hona. Vale, sekondatu aldu... Oh, Versalles. Versalles hartu genuen itxasontxitzu bat hor, dekoten kriston lagorretan navegatzeko hor pizkator. Arraun! Buah, primera neskarekin gainera. Ze ondo pasatu genuen. Ze farreak. Gero autobusean maizua momentu oro grabatzen. Dios mío, lokartu eta be, grabatzen. Hombre, mesedes. Lo egiten zidaten, ez iguten lasai usten egoten. Mesedes, hor makina grabatzeko makina. Venga. En fin. Zer gehiago? Adibidez, zuek barre egiteko bizkat. Goratzen dut gau bat, pokerreko tim batik atera, ni goratzen dut nora nire logelara heldu nintzen frakekin jarrita, eta horrengo izan ez natu nintzenean, oetik ateratzen nintzen eta zaz! Frakarik gabe. Ez dut ulertzen nola! Horrendik ez dut ulertzen nola! Frakarik gabe, beneta! Baina nola, niko era botan nintzenean frakak nituen jarrita! Nola da posible! Ez da posible! Sin liteke! En fin. Ai, Dios mío. Momentu honak, gehiegi. Hasiko bat nintz kontatzen ez nuke inoiz bukatuko. Hor, lagunekin... Jo, ezagutu nituen bineska? Zuek eta nire artean. Biegun eman zuten Final Fantasyri buruz hitz egiten. J'en ai marre de bonne manière, c'est trop... Neska perfektuak igual, baliteke. Norbaitenak. Niretzat, bideo on batetik doazte. Final Fantasy buruz hitz egiten biegunetan jarraian. Ai, lertzen ari naute. Betaurreko mota hauek beti
lehertzen daute, baina primeran daude. Pila gustatzen zait. Tonatxo, guiño, guiño, kodo, kodo. En fin. Eta, bueno, besterik saiatuko naiz hau arratsaldean zehar igotzen. Notre Dame, Versalles, ez dakit ez da zer kontatu, hainbat gauza pasatu etuta inondo. Benetan ez dakidala zer kontatu, eske, hasiko banitz kontatzen, lagunek uste zuten, ondo eramaten nintzen neskarekin nire noia zela, eta bera mutilaguna zeukan. Frakena, pokerreko timbak, nik gainera frantzesan ekien, beraz lagunen traductore ofiziala nintzen, hola, así, porque sí, así, hala, venga. Bueno, es que ez dakit ez da zer kontatu. Lehen egunean, guztiok lehertuta, klaro, imaginau, jarri hor zuen burbunean, 12 orduko bidei bat. Hau da, Bilbotik Parisera autobusez, 12 orduko, holan egin beharko nuk, hori, zuek teorian, ondo ikusiko duzue, 12 orduko bidei bat. Eta gero bat batean, Louvre, Torre Eiffel, Louvretik, garaipen arkura, Champs-Élyseetik, zuek egiteko ideiatxo bat, imaginatu berreun derurogei ate dituen kale bat, hola, gutxo gara, bale, hori irin, irukoitza. Asi, por las buenas. Eta gero hortik, Torre Eiffelera, guztia ebiltzen. Lehertutak, benetan lehertutak, eta gainera lehen egunen egin zuen kriston eguzkia. Torre Eiffelera erlu ginenean, gauden goian dago plaza bat, imaginatu, hemen dago Eiffel dorrea, eta hemen dago plaza... Hor, keldi. Hemen Eiffel dorrea, hemen plaza Txoribare, hemen dago kriston bidea joateko, beste zatitxo, nahiko txo, hona, hor. Guk hemen geude, eta eske, ez genuen mugitu nahi, guztiak lehertuta, esatetena lehertuta, lehen eguna, 12 ordu, gero kriston matxakade diltzen, akabo, geuden, akabo. Hori bai, gara itxultzeko eguna, gau hori, kriston ondo lo egin genuen, benetan, primera. Zin duzue imaginatu. Eta gero ni gainera, etxuli bezain pronto urrengo egunan, dantzatxera. Ole neu! En fin. Zer gehiago? Ez dakit zer esan, benetan. Ikusi genuen kanpotik ere L'Opéra. Eta guzti honetara, nik itorri nintzen, nik hartu nuen autobusa, Bilaldetik joan nintzen enpalmada batera. Hartzera autobusa, afoniko ja, lehenengo egunen abaitu nuen, ahotsarekin lehertuta, eta horrein dago ahotsarekin pizkat kaskata, hobeto, pizkat kaskata. Hotela izan zen Ibis bat, kuriositatea beko zuen, Ibis bat, 66 euro gaua jartzen zuen, suposatzen dut hartu zuten momentuan, merkago izango zela, beraz, Ez oan txarto, bakarrik iruzora iroko batzen genituen, baina ondo, gozatzeko bitan da behar genituen, baina ondo. Ez oan txarto, biz bat, pena da ez zuen ordenagaiutxo bat bideoblog bat egiteko egunero, baina dagona da, nik ez daukat portati bat eskuragarri edo ere bat eskuragarri ja, vale, ja, ez daukan
portati bat esturra garri egiteko eguneroko bideoblog bat, baina primeran, ez joan txarto bez, osea, ustut, ibiz txarragoetan egon naizela. Nahiko ondo. Baina nesken logela aurrez aurre nukan, beraz... Gauetan perfecto. Goratzen dut... Lehenengo gauean izan zela, imaginau, egingo dizuet planotxo bat, solairuaren, azuek imaginatzeko hobeto. Imaginatu, gaudela, hori, jaitsi eta igotzeko, solairuz jaitsi eta igotzeko, eskaileretan. Bale? Eta gaude lau pertson. Hemen daude igogailuak, hemen atea, hola, bale. Eta bat batean gau lau pertson, begiratzen dut bera, eta bat batean maizu bat, gora begira eta farrezkat da nik. Me cago en la puta rapatu gaitu. Esatetik bestegi, guztiok, lasterka, bale? Imaginatu. Lasterka, a ber, zuek ikusteko. Sartzen ginen, hemendik, atenetatik, bale? Hemendik. Korrika. Hemendik joaten gara. Hemendik goaz eta bat batean. Hemen, ate bat zabalik eta bat batean. Eratzen dugu izpilu batera. Ikusgarri zegoen izpilu batera. Gimnasiako maizua. Guk holan. Eta buelta erdi, eta goitzaren logelara, lasterkada baten, klabea sartzen hor, iraki madarekatua, iraki! Salatu ginen guztiok, ezen inorril. Baina. Uste joango naizela, amazen minutu nohala. Gero kontatuko nuke baina esan dakoa, ez daukat temporarik guztia kontatzeko. Amazen minutuko... Bideoblog bat daramat, behar bada beste egun baten igual, beste aventura gehiago kontatuko izueto ni buruz, baina momentu zemen utxiko dut, esperot zuen guztoko izatea. Guztoko izan baduzuak ezen behar duzen, eta horreko latera unok,